30 urteetan Lekeitxeko frontoian irakasle lanetan aritu zen, bera ere Lekeitxiarra da, 68 urte ditu, eta hain izketan Fausto Larrinagari buruz. Fausto, ongi etorri Txulara, zer moduz? Ondo zaude? Bai, ondo. Bai, ni ondo. Bai, erto. Fausto, gero hitz egingo dugu, berba egingo dugu hainbat kontutan, nola besteak beste, Aritz Erkiagaren maisu izan du zinela, txikitatikan, berak 8 urteo zeuzkala zurekin hasi zan, baita bere anaia eta beste hainbeste gazte urte, horren beste urteetan. Baina, Fausto, zuk ere badezu zure historio propioa, pelotari bezala, kantxero, maisu, eta bar hasi aurretikan. Fausto, konta iguzu pixka bat zure gaztetako Lekeitio hartan nola sortu zineten horren beste pelotari, ez? Belaunaldi batekoak, gutxi gora bera pentsatzen dut, Arrasatean nahiak, Anakabea nahiak, eta beste horren beste Landa ere bai, Jose Landa, espanaiz konfunditzen. Nola sortu zen Lekeitioko eskola hura, Fausto? Bueno, gereztuk pentsaiban, eskola zabaltzi Lekeitxoan. Gereztu zeintzan, argitu iguzu gereztu? Gernikako enpresa. Gernikako enpresa, Borjaialentzako pelotariak, handik pelotariak urtate benak, Lekeitxotik, Gernikatik, beti Borjaiale enpresarako pelotariak ziria. Hago borra zegin nian, zesta batzuk itxi bezenan, frontekarri bezenan, 8 mutila zegin nian. Karria, Anakabe, Arrasate, Barrueta, Zarragoitia, akordako zara, Zarra. Santiago Zarragoitia. 8 bat zegin nian. Ana zegin nian, itxi bezen zesta batzuk, pelota batzuk, ordu batzuk eguazan entrenateko. Nik 15 urtenek bazan, apur bat 15 urte batzuk, zu 14 urteaz debutate goziria. Berandu xamar, Fausto? 15 urteaz, hasi. Ordura aurretik, kirol asko inik. Futbolian, ondartzan da hori, asko ibilitakoa, pelotan, esku pelotan, palan, danetari biltzen ginen. Kirol asko, baina zestia, 15 urte. Artean, zestapunta ikusita nunbait? Bai. Ze orduan saso horretan, Lekeitxon partiduk egote ziren, profesionalenak, bai. Orduan Ondarrez, Arrasate Napoleon, Carlos. Arrasate Napoleon, Beleikua, Lekube, asko, Gerrika, asko, Gernikako remen da horren. Maixulanetan zein euki zenuten? Maixurik zen dunek, guk zen dunek, egon zan kantxeron zela, Jesus Mendieta, eskuko pelotari ona izan ikua, baina bera eskuko pelotari izan zen. Guk, geure konturak ezen bat. Guk hasi ginean, eta Gernikara, alegintze ginen, Gernikara aurreratzen partiduk ikusten. Sasoi hartan, hasi ginen urtian, esan egon partidorik Lekeitxon. Aurretik egon ziren urte batzutan, orduan ikusitxa zestia, baina zestan. Da gero, Gernikan hau dezeri partiduk. Gernikara zuten ginen, aurreratzen ginen, partiduk ikusten. Da alegin ju, Egurbide ikusi, Ondarreza ikusi, Gizasola, Txino, eurak imitaten. Besterik ez eguan, frontoian orduk sartu, da eurak imitaten alegin jo. Zegoan besterik. Horretan urten gendun pelotari. Handik urte bira debutan eban, Gernika. Harrigarria da, maixuri gabe hasitako zenbat eta zenbat puntista izan dan historiaren zehar. Neri, Fausto, atentzioa deitzen dit, hain kirol teknikoa izan da, nola ikasi leiken
profesore bat gabe, maisu bat gabe, bakarrik besteak imitatzen, ez? Hori, baute dauka alakorik beste kirol batean, Fausto? Ez da pentsate. Baina ara denpora horretara zan. Ez que orduan zegoen beste. Gure lekitxon menipen izan egon, besterik izan. Eta batero batek igual agertzen zen handik gaztetan ibilindikoren bat, edo zerbait zer esaten ditu, baina zebez, egitxe. Lekeition izan ziren puntistak, zuen aurretikan? Asturiat izpazter esatia, izpa bigarrena, hasi izan gurekin bebai. Hori behizia zen, horretan sortziretan. Izpa, lehenengo debuta ban izan, izpa bigarrena. Egun bat aurretik, ni baino aurretik. Izpak debuta zapatu baten, da nik igandean debutan eban Gernikan. Eta debuta Bizok izan ginen lehenengo debuta egiteko nola izatezan, Gernikara ensaiatzea jun, da intendentearekin berba egin, edo? Ez, gu juten ginen batzutan, Gernikara. Izpa eta nitxa alkarrekin juten ginen entrenaten. Gernikara batzutan, da narratibele egotezan, baina epe gauza gitxi izatean. Esan, bai, maixo, ero intendentean egon zan, baina esate dut eskumarekin, azkarrago, baina hortik apora, hortik ez gauza handirik, Ja. Eskumarekin azkarrago, hori ze, baina besterik, ez gauza handirik. Ara joten ginen da, holakoren baten, bueno, urte bizan da, akordaten ez behin Gernikako gizon bat harrien, Kastor harrien salaptza, Kastor harrien, honen Alberto eta Pedro Arrateten osaba, hemen partetik. Etorri zan lekitxoko frontora, eta Jesus Mendieta, kantxeru baz berbetan, lekitxoko mutilak debutateko dira, ez dakiz zer, eta bai, Larrinaga debutateko da, eta aizpa, bai, eurak, etorri zen lekitxora buelta baten boten, egun pasan, etorri zen dare, horretaren teran itzan, debutaten ebala. Kastor harrienek, esan da. Horrek, Gernikan jatetxea zeukana zen? Hori da. Kanaia zirien da, nik pitzando Kastor zala niri zauztan. Harrien eskuzko pelotari famatuare izan zen, ez? Bai, hori Felipe. Felipe Harrien, ja. Felipe, eta gero beste bat egon zen, zazo baten intendente modura egin baina Gernikan, Ricardo, ero. Ahibili zen intendente. Debutaren partida gogoratzen zea? Debutaren kombinazioa? Bai. Akordan zen naiz, bai. Uriondo jaio, Kutubi eta neu. Bai. Korretan. Ta, zer? Egit zagutu horrek, Urtubitxe, jaio eta zukeztu zagutu, baina Urtubi, igual. Entzun da, bai, baina bestela... Zu Gernikare torre zintzinen horrek ez ziren jokatzen. Makabara izun ziren horrek irurek. Eta zenbat partida jokatu zenitun Gernikan? Gernikan nik asko jokatu dut. Partida asko jokatu dut, bai. Bai, 75 urten arte hori zehazat debutan egona 72 askanak. Zan, gabon zazoia hor debutan eban, gero egon itzan, bueno, lokatu eta hasi debuta, da largoa partidora Las Vegaserako kontratu heldu jaten. Bela uste kontratu bilandu zen, Las Vegasera juteko, baina ziniziaren joan, zen nik gereztuko eskolako nintzalako. Gernikako eskolakua, eta ezagusten ezin joten. Zian berdala, euren frontoitara, ero Tampa, Miami, orduan Okala horpiar zezirin egon handik. Miami, Tampa, gero urtsa zazuen handik urte betera, ero bira zabaldu ziren horpiar Okalako. Eta lehen da biziko aukera Floridara joateko Okalara? Bai, Okala, 3 hilabetera. 3 hilabeterako joan ginen, unfile aztiak. Zer nolako oroimenak lehen da biziko denporadakoak? Ondo. Ranch Motelen bizi ginen, zuk ezagutu zen dunarek. Ranch Motel, bai. Ego zinen jokatzen. Han bizi ginen, ja. Ranch Motel. Ranch Motel zan hotel txiki bat,
bai. frontoitikan oso gertu, Etxe txikitsuak, bai. kontuan euki behar da okalako frontoia, zegoela ezer ezen erdian, han laranja arboltartean, rantxoak eta bar, Bai. zibilizaziora nolabait esateko 21 minutu edo pasatu biertziren. Gehiago, 20.000. 20.000. 20.000. Geiz bil... 20.000 geiz bilera. 20.000 okalara. Okalako herrira. Bai. Bai. Han ibiltzik Han bizi ziren, nere garaian bizi ziren Txikito Bolibar, Ona India Gernikarra, eta Ispare ustet berarean han bizi zala garai hartan, Ona Indiarekin. Eta ze konturatu naiz, ibili zinela Okala, Fort Pierce, itinerante xamar garai hartan, frontoi finko batean egon gabe. Ba, ez gu gaila ginen, zue, por ejemplo, zinen tampara batzuk, beste batzuk, Miamira, baina, bueno, kuadro fijoku zinen, bertan, baina gu gaila ginen, heldu ginen gara, da, klaro, beste kuadro bat budura, eta gu biliko izatek edun, antxe, Okalan, urrengo Forpiezera, hilebi Okalan, hilebi Forpiezen, gero jarforrera beste ez dakize bat hilebete, beste 5 hilebete, 6 hilebete. Relleno bezala jute zineten batzuk. Bai. Tampan Okalan falta ziren pelotarizia, bueno, Okalara, horretara ebili ginean. Bueno, urte batzutan, bai. Nahiko urte, bai. Eta Ameriketako ametsa hori zertzan, amets gaiztoa edo gustura ibili zinen? Ni gustura ibili, bai. Txartu ez, lagunakin, lagunakin ondo konpontze zinean, bizi zinen lagunakin. Lehenko kurtien bizi ginen Altis Kormatxea, Narbaez, justo Etxabez, da gitzagotu bazen du. Justo Etxabezan, Jose Etxabe hori zesteru izazana, Markinarra, Gernikan etxe bazan zesta, Jose Etxabe, haren anaia. 64 urte, 65 urte orduan, da beragaz bizi ginen, da berak kotxi, automobila berak eukan, seguk ez eukan ezer. Frontoia zegoan frontoia arrantzu hoteletik, ez da giz, 1.000 1.002, olakoren bat, egun, bitxiko gara. Beste aldetikan aukera eukizenun pilotari oso onak ikusteko, garai hartan, bai Okalan edo Miamirare joaten zinen parteekin irak ikustera. Bai. Miamin hilebi egon nintzen, bertan entrenaten da Forpierzen jokatzen hasi aurretik, da ikusi nago kuadro ona egon zen. Oso kuadro ona. Honek, Katxin, Aziz, Joe, Zuranaia, Rufino Torrealdai, oso kuadro ona, Alberdi, Katxarritos, kuadro oso ona. Sasonin josirin ganen orduan ere, kuadro bat. Zuk, etzen un maixurik euki, baina zu oso analista edo observatzailea zinen, asko fijatzen zinen horitakoa, kostadilua ondo manejatze zenun, hoiek ikusita baliatu izan zizun gero zeuk jokaldiak hobeto burutzeko? Bai, gehien bat bertan, hemen Gernikan kostaua lotari gitxik. Ongarrezak apur bat, egurbide bai, baina beste kostaua gitxik uste zen. Estatu batu bat anjun nintzanin, Zulaika lehena, hau Alberdi, Joe, rebotate kostaua, oso honak. Bestik ez zeben botatzen, zen horretxek irurak, Zu noiz hasi zine kostaduak botatzen? Nik Gernikan botatzen eban, Baina, ni akordatzen ez lehenengo partidu jokatu nebana debutian, kostauak botatu zen nahiko. Tanak gehienak gauza ondurte eusen. Narratibelek, bueno, bai, horre gauzak ondurteten da benin, ondo dagoz, ondurte eusen. Gauzak eta errezila bazik du partidua, dengo partidua. Baina, antua gehiago landu bir da, eta jokaldizia bota bir da nik. Baina, da apuru bat, Orain, Fausto, orain ikusiko balu nola jokatzen duten orain zer esango luke?
Arratibelek. Bai. Nabaritzi ikusten bada, pentsa. Ama bostera partidu batet, bederatzi tanto jokaldi txiketxin da bena, Bai. Ez leno eskola zaharrekoek olakoa ziren, tantua landu, ondo bai. lana biarrasko egin, da alako batian bukatu, eta hain justu miamin da, nik hori enuen ezagutu, baino Pedro Mirrek eta baten batek sarrera txar bat egin ezkero, ofizinara deitu, eta kargu hartu, hau ez da egin bihar, edo ez, alako gauzak beste garai batzuk ziren, Fausto. Gero, Hartforden ere ibili zinen, han ere kuadro ona askoa ezautuko zenun, Hartford zeuaz, goro jai alain, zeuaz, bai, zeu zagozela, bai, ze urte izango zen. Laro janero, Laro gehian, bai. hemen daukata kontata, bai. Bai, nikan urte temporada bakarra egin nun Hartforden da laro gehian izan zen, bai. Hemen daukata kontata, zu laro janero zinien. Bai. Eta ni aurretik egon nintzen, 76an, azkanengo hile bizetan, egon nintzen, 76an, azkanengo hile bizetan, Hartforden, eta gero, laro gehian temporada osua. Temporada guztian egon nintzen, eta osorik, ineba, bai. Da gero, laro eta batian, berenzonek hartu. Eta gero urte batzuk geroago, halako batean Orlandon amaitzu zenun. Bai, irurte, nik berenzonea zen eban irurte, berenzonek hartu banin, ni Gernikan egon nintzen, berenzonek hartu banin Hartford, ni Gernikan egon jokatzen. Lau hilabeteko deskantzu hartu neban, 11 hilabeteko urtebi jokatu genduan, goketzen genduen 11 hilabete jokatu, 11 kobrate gendu zuek, 10 jokatzen duen, da 12 kobratzen duen. Tampan daukala, tampan amian, baina guri hori be, 11 hilabete jokatu, da 11 kobratzen gendu. Ez genduen, da bueno, egon nintzen 11 hilabeteko urtebi, eta etxera torteko gugun dugan, zarentzuen, lau bat hilabeterako etxera nahi dut, letorri. Eta partido batzu jokatu Gernikan, da, bueno, etxera etorri nintzen. Da Gernikan jokatzen agola, honek, berentzonek hartzen da bela, berentzo, bueno, lau hilabete egon nintzen, da, bueno, amaitzeko, berentzonek hartu da bela Hartford, da, nahi badot, hor jaielaen jarraitzu, edo berentzonea joan da. Dudarik ez neban euki. Hor jaielaen badak, zagutzen eban, zerreuan, gutzako, zeuan gauzat dirik. Zan bueltaka, urtian lau fronto igual, pasabiar, lau fronto batetik bestera, orduan, manik berentzoneaz. Berentzonea jo nintzen da, bueno, egin eban irurte. Irurte gonda, eta gero Madrid zabaltzeko za. Madrideko frontoia. Madrideko moetan lasak kontratua, irurterako, arako firman eban. Claro, aesan zabaldu. Aesan zabaldu, nola jo merzan, Gernikan hasi nintzen jokatzen, da Gernikan jokatzen dagoela, bueno, Orlandorako, moesten kontratua. Arratibelek zauzten Borja ira barriro juteko, bai, baina, bueno, ondik, zegoen fijo, esan hori. Da bestien, Orlandoko, zauzten nahi badu zen. Bueno, Orlandora zen. Orlando, bueno, ondo, gustora. Orlando nire, ondo nintzen. Eganera, uda sasoian etxere torte, alderrira. Da hor, partidu jokatzen ebazan, da, ondo, gustora egon nintzen. Orlandon. Eta Orlandon zeundela grebak harrapatu zizunan? Bai. Grebak, bai. Bai, gogorra esan apur bat. Grebia urte eta lau hilabetero egon nintzen greba. Da gero, bueno, gure asoziazioak sartzeko zauzko, azkintzeko enpresiari, eta, bueno, batzuk hartu basa, pelotari batzuk, beste batzuk da, bueno, ni hartu uste, jokatzeko. Bueno, nik ez daukan esperantza jarraitzeko jokatzen, zenik nahi neban eskondu, da
nire emaztik ezin izaban, berak beren lana ezin izaban, bera handeren jozeba lana, da, ezin ban, itxi beren lana, orduan ba, errezago zen nik izti, hemen ba, zeo zer, Euskal Herrian zeo zatez. Mm. Bueno, ni etorri, izteko esperatzen, baina, zaten eusko, bueno, ba, huelgi, ba, huelgan, bueno, huelgi jarraitxun berdogo, venga, aguanten berdogo, aguanta, no txar. Azkanin, ba, hori eskeni egin, bai, bueno, ni jokatzen hasteko beste batzuri ez, da, baina, bueno, ni jokatzeko sasoia ja zakin zare banez. Naitxa kontratu firmat euki, deitxunen zen etxan izeritz, esan zen barkatzeko, baina ez. Ni ez nahi jokatzen. Peni da iztia, ondo jokatzen zago zondik, ez dakizan. Bai, baina ez daukate. Mm. Ez neban, eskuntzeko nintzen. Bai, eta erabaki zenuten lekeitxon gelditzea, Bai. bazenun lana, beharra, Ez neukan, ezer. Baina, bueno, mastik, eukan biharra, orduan, hortik, bueno. Zer ez, baina, justo kiroldegi etxeko zan orduan. Lekitxoko kiroldegi ja, da, han, kantxero mendieta zan, baina mendieta ja azkan urtiak. Beste bat sartzeko, pelota mundua bultzatzeko, eta beste monitore bat, pelotako monitoria, kantxero modura monitore, eta beste monitore bat gimnasiorako, eta horreko, piztinarako beste batzuk, eta, bueno, posto batzuk egon zirian, presentan itzan, nik ara neban, puesto neukatara neban. Eta postu hortan, sartuta zegoen zestapuntako maixu izatea ere bai. Bai, esku pelota zestan, bai. Da, gero, resozinok ordua, gero, bueno, zate euskun. Gauza asko egin, ordu hasieran, diferentizia zan, gero urtik aldatzen juz egin gauzak, baina, bueno, danetek egin berrezak egin dut, hasieran. Bai, zuk hasi zinen ikasten maixuri gabe, gero Ameriketara joan, empirikoki edo zure kabuz gauzak ikasi behar, Bai. Erakusteko garaian, bazenun buruan zerbait metodologiaren bat, zure kasa egindakoa, edo derrepente nik ume bati nola hasi, zer erakutsi, zer pasazitzaizun burutikan? Bueno, ni aurretik, ni profesionala nintzala, beti biltzen ditzen laguntzen, Lekitxoko mutilaritza, lekitxoko gaztik ez estan ibiltzen zegin, gero profesional urte bai batzuk, areri laguntzen ibiltzen ditzen, entrenaten igual eurak, eta, bueno, beti frontora sarri juten ditzen ni, mendieta da amiztadan dizen eukan, da orduan, profesional nintzala, beti frontora sarri juten ditzen. Deurari, gazti ganeute zeginari, alegintzen zan laguntzen. Da, hor, ganera zazo baten, ez hauzten, bai, aldamizek, deitxu uztan, esaten, profesional nintzala, Orlandon jokatzen nagola, baina huelgi greba aurretik. Zauztan, nahi badot nik entrenadore bezala lekitxoko eskolan, lekitxoko eskolan mutilari neukerak guztia. Ibiltzen ditzen laguntzen, darratibele jakitxeban hori, darratibeleke baldamizeri kontadutzen ero laguntzen, han ibiltzen ditzala gaztik, inde erakusten da partidu komontaten, txapelketak, eta bueno, hortik aldamiz enterazan, aldamiz deitxu zen, orlatotik ailegan itzen urte baten, ia, kirolde gehiatzen dan zazoian, ze frontoi bakarri zen ordu momentu. Kirolde gehiatzen dan zazoian, ia nahi badot, maixo modura lekitxoeko eskola. Bai, zugeldo bat, ordaintzen badozu, bihargin batek irabazten da bena, aparte, Gernikan partido batzuk jokatu, Gernikan Durangon partido batzuk, bai, etorriko nintzateke. Eta, bueno, kirolde gehiatzen da nindori, bueno, kontu neukiko. Kontaktu dugu zeuaz. Baina, ze pasazen? Grebak urte bala. Grebak urte bat nik enpresen kontra urte neban. Orduan hori puestu, hori azken di ustena, honek aldamize,
hori galdute, horrek aparte eskola zarra itxi ziren. Eskolak ordu guk grebara joan ginen, da hori denpora asko jarraitzu genduen greban, da hori eskolak itxi ziren. Baina, bueno, eta gero, hori udaletxeik hori puestu ipini ban, hori hor sartu nintzen, da, segurete ipine ban, neure guztoko gauza batean. Da, gustora. Ume bat hasi berritan, zer nolako lekzioak ematen zenizkion lehenengo gunean? Ni neu ikasten jo nintzen. Bilarre, ni pentsatzen du, lehenengo erakutsi berriako na mutiltxiki bateko, zestan, esaten, nik eskuz berakutsi, palame bai, nena zestakua, jake zuk zestak jokatzen, da ni zestak jokatzen. Lehenengo erakutsi berriako na nintzako da, loti sartzen. Loti puntati sartu, eskuturra solte, gogor da tenso zare pini. Solte sartu bertzera, puntatik sartu berda pelota, hori da lehenengo sartzen ikasi berda. Espada sartzen ezin bota, sartu berda lehenengo. Eta gero beste gauza bat erakutsi berriakena nik, denporia zik edo, lehenengotan bestakitxe, neupe kiliko lebiliko nintzen. Denporia junitzen ikasten. Zer gaitzik. Kostauak eta bai, nik kostaua botaten eban, ikusitagoa beste batzuri, baina kostauko pausuak zeintzu zirian da zerren berzat, gero junitzen ikasten. Zesta punta, zeo zer gaizik deitzen jako. Zesta punta, puntati sartzen da beti pelotia. Badakizu hori, puntati sartzen da. Gero beste gauza bata, botabe, peloti botatzen dozunin, peloti puntan egon berdo. Nahi remati danian, nahi atzera botatzen dozunean, nahi eskumian, nahi rebesagaz. Puntara korreitzen etxi berdozu, da handik botatzen dozu pelotia. Handik emoten dutzazu indarra. Da horre gauzak, claro, konturatzen jute zara, bertan, erakusten azten zari nian, da kostauko pauso dana nik oneri, aritzerkiagari modura, behen anaiari eta egon zirien danari, nik gauza bardinak ez. Kostauko posturak, claro, pausuk diraz, pauso batzuk diraz. Hare pausuk, espadozu zemoten ondo, gatxa da kostau ondo botatia. Da gero zelan lagundu bertxakon. Eskerragaz lagundu bertxakon ondo. Eskerreko bezua importanti da. Nahi rebesagaz edo kostauan. Da gero, hainken posizioia. Ez da posizio bardina, ormabioa bota berdozunean, edo barrura bota berdozunean, kostaua esaten dago, edo zabalin zigar bota berdozunean. Hainken posizioia aldatu txenda. Dorre gauzak gaztiari erakutzen berdotazu. Aparte, lehenengo neu botaten eba. Claro, nik, ni neuan, ondez da hobe botako neuke. Ezkanengo botane bat, lau botane bat, dondo botane bat. Nau kostau. Baina, erakutsi berziak, claro, lehenengo norberari ikusi berda dutzuge, zaitzuge, botaten ikusten zaitzuge, da, nintxini bota berko zu. Bueno, baina pausuk ikasi berdira zela. Rebesaz botateko sasoian be, pausuak, horrek hiru pausuk ikasi berdozu modura, ero eskumiaz bota berdozun, eskumiaz bota berdozun, pausuk ikasi berdozu modura, kostauen pausupe ikasi inbertiraz. Da, noiz luzatu berdan, peloti puntara juteko, da noiz bota berdan. Ezkerreko eskuga importanti da. Nondik heldu berdozun zestibe, bai. Nondik heldu berdozun. Batzuk bere egitzik heldetzen dabe. Heldu berda, beste esku baino apurtxu bat berago. Atzamar puntak berago, heldu berda zestia. Zestia ondo heldu teuke berda. Ez badago, zesti solte badago, nik ikusten dara pelotarezak. Winter Series jokatzen, da zestia rebesaz, botatekeran, solte txendak. Winter Series jokatzen, zaleike, figura, gaur egunin, dago zen figura. Atzeruz botatekeran, rebesa, altzatekeran, solte txendabe, da gero heldu txontze barriro. Hori izan basaria. Zesti heldute hon berda, hartzen duzu momentuan, eta botaten duzu momentuan. Depora, solta berduzu, aurrera lagundu, zenban nahi duzu lagundu. Behian nahi baduzu, behian nahi baduzu, behian itxi berduzu eskerreko esu. Bestela, gora egun berduzu, gora nahi baduzu.
baina solta ez. Soltatzen da bera. Gauza guzti horiek erakutsi ahala ikasi zenun? Bai, nik egiten nebazan horrek. Egiten nebazan. Baina, zergaitzik ez neban, klaro, orduan hasi nintzen konturatzen zelan ziren. Ikusten mutilari, da zerren berzan, da zeintzu ziren pausuak, da egunero, eurari esaten gauzak, gauzak konturatzen. Ikasen, horrela aritzerkia gaze honetan, berak, pasatzen dana, egon nintzen horren kontura berbetan, aritzerkia gaz. Zaren zen, berape, nire beste urte, etxen da benin, 30 urte, gauza gehiago jakingo da belondi. Baina, beren kasu diferenti da. Berak ikasi iban. Berak beste pertsona batetik ikasi iban zen horre gauzak. Orduan, beren kasua, bera, asko aurreratu, berak, badaki zelan erakutsi, berari erakutsi eutzen. Berari erakutsi eutzen modura, berak aldaura. Erkiega nahiak Markinan bizi ziren, baina Lekeitiora etortze ziren zesta puntaz ikastea. Bai, harek aztin 3 egun Lekeitiora. Egun 2 entrenamentuak eta gero ziraletan partidua. Harritzekoa da, ez? Markinan bizi eta bertan frontoi ederrazkoa, maisua edo aukera, eta zer dala eta Lekeitiora zure gana. Bai, kaso apur bat, niri lehengotan ezaguzten egin, nik ezagutzen, baina Markinatik Lekeitiora, pelotak unibertsitatetik. Lekeitiora, nahi bada mutilak, baina gauzia izan, klaro, euren aita izpastartarra. Pero Markinan bizi, baina sarri etortezen aita benen gurasuk bizitzaten. Euren aita Jose Ramon, etortezen gurasuk bizitzaten etortezen izpastarrera. Orduan, pentsaban, Lekeitio ekarri, Lekeitio nitsi mutilak entrenaten, da bera izpastarrera joan. Orden poran izpastarrera. Lehenengo aitzola izan, beren anaia, aritzen anaia, eta gero bera. Beste izpastarreko mutil batzuk egon zirien euren aurretik, eurakin beba ibili zirien, egon ziren izpastarreko beste mutil. Zure agindupean, zure eskutik, Makina gazte pasatu dira. Aritz, agertu zanean, ikusi zenun zerbait berezia bazuela berezkoa? Berezkoa da, klaro. Ez que pelotaria eginen behar da. Ez da, pelotaria egin ez da llegaten. Pelotaria bai, berezkoa, gauza batekoan, pelotia, etorri zen 7 urtegi. Da, niako bat naiz, lehenengo egunian, ni frontora heldu nintzen, bera ikusi neban lehenengo eguna, eta beren anaiaz detorretxe guan frontora, eta aurreko orman anibilen bera, pelota bateaz da, zestandi bateaz, bera baino zestandi jauaz, da, posturak eta zeukan motibori, beren kontura ibilitza, 7 urte, baina sartu itxe bat pelotia. Uste zen dut, sartu itxe bala. 7 urteaz, pelotia. Gero hasi zeniaz, gero posturak eta korregidu, lehenengo bera atzelari, aurrelari hasi zan, gero atzelari ja bizia zan, atzelari egon zan jokatzen. Segun zer bihar zan, ze lagun eguan, beste bat indargeziago daukona, baina bestik, bere lagunak indargizio, aurrelari, berak atzelari, eta beste aurrelari, baina, bederatzi urteaz aritzek errebotitean, Gernikako fronto baten, ikusitzea daukaten Bizkaiko finala torneo eskolarrian, 4-5 pelota errebotetik eru baten. Errebotetik mutil batera, 9 urteaz, ez da erreza kolokaten. Koloka, ipintzia pelotillari. Ikusitzea daukat, 4-5 pelota, eru bazan, baina ez, eruan ezkerrek hormillo eta justo ailaga, ez, ondo altza, 9 urteaz. Ja, klaro, hanik 8 urteaz, 7 ez neban ipiniko errebotiten, baina 8 ni betzat dut, hasi ginela errebotit. Neu bota pelota, ni ipinin 7-8 inguruan, kuadro inguruan, bera 4-5 eta pelotakota. Rebesa ez dakizen bat, eskumia ez dakizen bat. Derrebotite. Gero, errebotera botaten azten dezenin,
Ia ikasitxe hon berzara, gitxi gora bera errebotiten jakin behar dozu. Zara zeiko, ja errebotera botaten da bizine, botate ontzunin jaztako ideari. Ez, orduan, gaztetatik hasi berzara. Bueno, bera zein modura, beste danak, ineotu zen errebotitenik, errebotera eurak zebenin heltzen, nik errebotitenik itxile bazen. Entrenamiento klase hori denekin egite zenun, hau da, entrenamiento espezifikoak. Eukibierrian lau gazte partida bat edo bota, frontiza bota, jaso, sartu bota, zure metodologia espezifikoa zan, hau da, lehentxoa aipatu dezun bezala, errebotetikan eakutsi, edo aritzekin bakarrik izan zen. Ez, danakin. Denekin, Bai. Entrenamiento dana ez, baina, zati bat. gero, claro, segur, mutil asko goten bazirin, beka, zailago zan hori etxen. Igual mutil kitxiago torte zirin, eta legintzia zirin horrek gauzak etxen. Ja. Baina hori zarri itxen gendu. Gero reboti izan dugu modura, kostago botaten, ero rebesa zuzen botaten, eskerrek ormatik eskerrek ormara, rebes zuzena, rebesa ez eskerrek ormizio, eta zarritxan ikusten duzuna. Jo eskerrek ormi eta kanpora, jo eskerrek ormi eta kanpora. Lako rebesak da zau. Rebesa zuzen euk, berda, rebesa barruti barrura, larreak eta kipulok eta, euki bera, kipuloka. Arek eskerrek orman hartu, bertatik bertara, horrek dira rebesak. Orduan, utilari, erakutsi burutazu, aldanik onduen, nahi doza posturarik onenak, jugadak jokaldeak etxen erakutsi, eta errebotiten erakutsi, pelotari kompletu izateko. Aritzi, hasieratikan buruan sartu zenion kostadiloaren garrantzia, zeren leno, komentatu dugun bezala, zu hasi zinenean, hemen etzan ikusten kostadiloak botatzen, ez egurbideri, ez ondarrezi, gutxiago hori, Floridako, gehien bat, Floridan ikusitako kontu bat izan zen, eta gero, ondoren, ia aurrelari guztiek botatzen dute kostadilua. Orduan, zu horren beste urtetan, han ibilita, eta kaso hontan, aritz bezalako ume egoki bat eskutan hartuta, aukera ezin hobe aukizenun, honi erakutsi behar diot, erremate hau ikasten. Bueno, beraren modura, beren anaia posturetan, antzerako zen, beren horren aritzen anaia gaitzolek, kostaua ondo botatea. Deskumiaz ondo rematatea, bai. Baina, honek, aritzek gaztetatipe opari gitxite egiten ebasa. Ni beti izaten dutzen, bai. Nik neuk alegitzen ditzen opari gitxite, kontra jugar, nik ez neukan indarrazkorik, ez nintzen indarreko pelota bezala, pelota asko bota sartu txen eban da, pelota asko bota berreman tantuk etxeko, eta ondo hartzen ebanik, remataten eban bebai. Ez nintzen remataz zaliat dizia. Botaten eban, da batzutan gehiago, konfizate hoten nintzen, ez da batzutan gitxia. Fausto, zurire iruditzen zaizu aritzen kasuan, aritz ez da jotzaile bat. Ez da pelotari fisiko bat esaterako, gastatu iteula pelota, oso teknikoa. Pegada joa ez eukitzeak bultzatu dio hain tekniko izatea, derrigorrez hain errematea, hain fina eukitzea. Jotzaileek, hau da, beste erabatea esan da, jotzaileek handikap hori daukate, alde batetik berezko sasoi hori, baina ez dute behar izan hain teknikoak, ez hain finak. Bai, klaro, indarra badaukazu beste gauza batzuk egiten duzu. Oso itxen, teknikiaz. Zenitzako aritz, teknikoki, neuk ikusi gotenik pelotaririk onenetariku da. Ez dut esaten nik gehien jokatu da bena. Ze pelotariak onak asko ezagutu dagoz. Asko ezagutu da nipe bai. Baina teknikoki beren hain kompletua gitxi, Gitxi ezagutu doraz, Nik gitxi memorian lan handia inbierdet, gogora ekartzeko, errebotetikan hain ondo erreboteatzen duen aurrelari bat.
beti gogora etortze zaizkit, ondarrez edo baita egurbidere bai, txikito Bolibar ere, bueno, dana ondo itezun, baino Bai. errebotetikan errebesa oso izugarri ona zaukan, baino aritzi ikusi diodan mekanismo hori gerria sartzeko, eta ezker pareta angulua bilatzeko hain behin da berriro, ez dakite norbait ikusi ote dedan, eta petxa zenbat lankide edo lagun izan genituen urteaitan, Kostaua eta errebatia, da kostaua, hainken posizioa bardina da. Ja, hainken bueno, nahi dut esan, ormabi bat botaten zunean, barrura erreboti berdo zunean, kostauko posturako hainken posizioa bardina da. Errebotin, berak, kostauan errestasun handia dauko, errebotin bai. Errebotin leku honin hartzen dau, horrek erakutzitza dagoz. Erakutzitza dagoz, gero berak urte askotan jokatzen, berak pelotari honan aurka, orduan bera ikasten du, bera hazin pelotari modura. Baina txikitatik berak, txikitatik ikasineko gauzak daukoz. Asko gauza asko txikitatik ikasineko. Nik uste batzuk euki dutela berezko arte bat gauzak ondo egiteko jakin gabe nola egiten duten. Ez, adibidez, garaibateko tximelaren errebesa, edo leno larrea tipuloren errebesa, hori ziren, biomekanikaren aldetikan, estetikaren aldetikan, zena bat, hori ikasi baino gehiago, ikasire errepikaturen poderioz, hau da, egunero kantxan, guri tokatu zitzaigun bezala, edo aritzi miamin egokitu zitzaion bezala, behin da berriz, eta hori aurkari gogorren kontra, berezkoa gehi praktikak emaitza izugarria ematen da, orduan. Berak ikasi ban, berak eukioan batero bat ezautzen, eta gero berak jundan ikasten. Guk ez gendu neuki, guk etxen gendu zen gauzak, geure buruz ikasinikuak, eta botaten gendu zen gauzak, kostaua edo ormabila, baina, edo erreboti iten genduan, baina ezinok zauzkulako zelan erreboti berdozun, edo zelan kostaua bota berdozun, edo rebesa zelan bota berdozun. Geuzun ginen ikasten, da? Askotan, etxen genduan, ondo etxen genduan, gauzak, baina ezekigun zergaitzik etxen gendu zen ondo be. Nik gero hasi nintzen zergaitzik gauza bakotxa, rebesa botatzen dugun, eskumiaz botatzen dugun, gauza asko. Ni zatu batu betara junitzen nokalana, eskumia zerrebotiten ez deban jakin. Bentsa, profesional jokatzen egon da, da okalan zatu batu betan jokatzen. Beti rebesa zerrebotiten eban. Zergaitzik inok ez eustalako esan, eskumarekin reboti berdotena. Gero hasi ditzan ikaste, gero ikasi neban. Gero ikasi neban. Gero nik, gero ari zere nik danetik, rebesa erabiltzen dago rebotin gehiago. Baina eskumia ondo rebotin daki. Gero da, besuko problemak badaukazu, zer ez dakiz, igual ez tozu erabiltzen. Hainbeste eskumako besua. Gaur egun sekulako garrantzia emate zaio arlo mentalari, psikologiari, kirolan. Lehen gure garaian, bakoitza bere neurarekin, da ratxatxarrean sartu ezkero, nola atera alako batean, asko sufrituta ere bai, eta gaur egun, hori, badaude aukerak, psikologoak eta bar, Aritzerkiaga psikologikoki indartsua da, zuk hain ondo ezagutzen dezula, nola katalogatuko zenuke? Nik bai ez, momentu honetan bai. Momentu honetan ikusten da asko dakizela. Da, asko aldatu da, bere nixakeri asko aldatu da. Ez da, aritz, gaztetako aritz, timidua, esan berbaskopua, lagunak danak, mutilak, eskolako mutilak eta pelotan ibilizia mutilak dana ziren bere lagunak, konportamiento honeko mutilak, nahi beren anazia. Baina
nik pentsatzen dut asko, nitzako gauza da falta zen jako aritzeri beti. Ambizioia, hori onena izateko. Por ejemplo, hori Chiquito de Bolivarrek, ukibana, zuk ezagutuz Chiquito de Bolivar ondo, Chiquito de Bolivarrek eukan hori ambizioia onena izateko. Barkatu Fausto, ambizioa baino gehiago, nik Chiquito de Bolivar hain ondo ezagutu nun egokitu zitzaidalako berarekin jokatzia temporada batzuk, ambizioa baino depredadorea zan, un depredador. Osea, hau da, animaliak presa akabatu nahi dutenean kupidari gabe zena hori zaukanez. Kantxan, agian ondo ulertu badizut, aritzi hori falta izan zaio? Bai, nitzako bai. Nitzako, eta nik berari bezaten nintzen, nitzako zu, claro, gauza batzuk jora berdozuz, baina goikotxea onena zanian, zu goikotxeen urre egon berzara. Goikotxea, bai, toke gehiago dauko, beste gauza batzuk daukoz, goikotxea momentu honi negozenik, berau behia, bueno, azkan urteetan berau beha ondo ibili izan, azkan urteetan Miamin nahitxa goikotxea ondo egon, berau ondo zen. Horretik izan dut, goikotxeen horre egon berdozu, izan egon diferentzia askora. Hor, goikotxean ganetik egotia ez da erreza. Mutil bat, izan metro bi pelotiari emote utzan alde bizitatik eta esan, baina honek teknik aldetik, ezketanak baino bi izan da, teknikoki, da horregaz tekniki nitzako gorago onberzan lehenago, ez azkan urteetan on, aurretik. Baina, bueno, nitzako nahiko kontala, amabos bat urte igual izango da, Juan Ramon Arrasatek, berak esan da, aritz maila honin egon zala, jokatzen. Berak aritzek dauztan 13. irabazi, eta banan-banako horbe ondo, bueno, goikotxea izango da, honena banan-banan, baina ez pentsa aritz oso ondo dauztan, banan-banan. Gero, aritzi ikuste zaiona, neri beinepeniala iruditzen zait, ez dala oso azkarra korrika, baino kolokazio doka, aurria hartzen dio aurkariari. Hala da? Aurretik ikusten dugu, okaldezia. Posturan ikusten. Bera bizkorren ez da. Argi dago, ez da bizkorra, ez da gehien preparatzen dena, baina ikusi itzen dugu. Posturan, segun nun hartzen dabe, ze postura egiten dabe, bera, bitxi gora bera ipinitza dago. Bueno, ondo gota badotze, besta heltzen. Baina espada de botaren ondo, beran egon da. Gero gauza bat dauko, berak oparirik itxien etxin da bena. Gaur egunin dago zen pelotarez jakin, berak oparirik ez dago etxin. Gitxi. Da beste batzuk, oparez jak etxin. Bata bestiratzetik batzuk. Bata bestiratzetik. Zure gurasoek garrantzia aukizuten zu pelotari izateko? Ez. Bueno, nire familian egon zirean pelotariak. Ondarrut, nire etxe ondarrut arrazat. Larrinaga ondarrutik dator. Baina, han egon ziren zuk ezagutu duzu pelotariak. Carlos Arrasate, Carlos Medialaune eta Arrasate, esan? Napoleon, txikizia. Da gero, Urkiza nahi bizia behorrepe, nire haitxean lehen guztinen zemilak ziren horrek, irurak. Bueno, azuzat, beste bat, Pakito Bedialaun eta Arrasate, Carlosen anaia, Tijuanan da jokatu bana, Westfalbitzen, da hortik. Bai, da gero beste bat, bai, Badiola bat egon zan, bai, Caruso hori kantante famosuen, familiko neska batea eskondu zan, Orlando jokatu bat, han eskondu zan, Caruso familiko bat. Bai, nere kasuan, gure aitak bere biziko garrantzia ukizun bere momentuan gu anaiok pelotari bihurtzeko, ez? Eta atentzioa deitzen dit, ni frontoira jun izan naizenian, eta arkiaga jokatu, bere aita, Jose Ramon, beti ikusi izan duet armailetan. Afizionatutan ere bai, haina izizketan, orain dela
Zer, hoi urte kontuk eben Donostiin edo aritz etorri jokatzea eta aita beti aitarekin orain ere Gernikara joaten banaiz aita handa. Zenbaterainoko garrantzi eukidu aritzen karreran bere aitaren paperak? Asko. Aitak asko lagundu dutza, aitak eta mak. Aitak ezen bat, beraz, ibiltze zena, txapelketa, Elizondora junbera txapelketi jokatzen, banako txapelketi da hola, Elizondora, eta ez dakit nola junbera, danera, urrun, aitzak, txapelketa guztietara erute baina gero, aitzak eruti gauza bata, baina gero bera mutila, aguanten berda hori, lagunak nitxi, lagunak errezian nitxi, da, bera, gurasoekin partidora eta ez da izema kilometrora eta arratzalde guztia ero zapatu domeka goxi partidu eta zapatu lagunak hortik juergan bueno, da, bera etxire ongo zat, borrego hori partidua. Da, bueno, aitak horretarako lagundu, asko lagundu ditzen aitzak, berari, baina gero berak hori ez da erreza, inbestu urtean kantzetxe zara, bai. Eta berak ekin aurrera, anaizi beba eukan pelotarezia, hemen jokatzen, nik beste batzuk peukidoraz oso onak pelotarezia. Baina mazazpi urteaz, justo zinjot, eske kantzen ikasketak eta gero lagunak lagunak igual zapatu, eta lagunekin nahi dut urtean, da domekan partidu badaukat, dolan, da hortik mutilak ondo jokatzen benak, teknikoki, mutil bat, ondarreza, bote ban ondarreza, saso batek ondarreza, errez jokatze ban, izpaztartarra bera, hori mutila, baina itxi, ban, da beste batzuk beste gauza batzuk ere amagostu urteaz, ez dakiz erretzen, ez dakiz azten dira beste mundu baten, beste olako batzukin, da galdu itxen da pelotarezia. Eukidoraz pelotareziak. Onak, ez da benak, klaro, aritzen moduko izta urteten beti. Aritz bat, da. Nik danari bardin erakutsi dut. Baina aritz batek urtena. Eta urten, beste batzuk eukine bazen, oso onak, bai. Baina, zebe jarraitzu. Baina aritze bai, aritzek aitxeak asko lagundu dutzen, etxin asko lagundu dutzen. Eta nire aitxe galdu dut osoia, nik gure etxin esan, kirolerako aitxeari gustatzen jako pelota. Da nire aitxe arrantzali izan. Da ni 15 urteaz, ikasti jaten gustatzen, 15 urteaz txasun ibili. Arrantza. Aitxagaz arrantza. Honako itxasontzi txikitsu bat eupagon, da sarik bota, sarik batu, eta horretara, goizek iruretan alzaten etzan itxasorako. Handik etorri, entrenate. Itxasure, etorri, igual, goizin lazun entrenate, kantzakatzen. Ze hondik, horre 15 urteaz azten, zagoz, korputza egiten dago. Kantzakatzen da, entrenate. Da horretara, aritzi soka luzea dauka? Oraindikan gelditze zaio urte on batzuk? Beren aitari zen daukun teknikiaz 50 urtera arte jokatuko. Puntan? Puntan onena izaten gatsa da 50 urte. Baina ni pentsatzen dut horri biliko dela, baina gero gorputzan lagundu berdago. Lezinoi bebadak izu. Adin bateaz, da bardin. Bera bengo mina, bateko besuko mina, horreko gerriko mina, ibiltzen da turista jokatzen partidu askorik. Hori da, problema fizikorik izpadauko. Daukon teknikiagaz, beren aitxari, berari bezan dutzat. Berari bezan, lehenko beren aitari izan dutzat, gero berari bezan dutzat. Da, gero atzetik bestatorreko zatirik. Antxu datoz batzuk, baina ez da ikusten, holan, azken nitzako orduak faltaziak mutilari.
gaur eguneko gaztiak ezkezin osuna da, Winter Series jokatzen bota mutila, esperientzi gitxiko mutila. Zen baina emongo da baritz baten kontra, edo goikotxeen kontra, aurka, ero laran, esperientziko pelotarezen kontra, aurka. Atxada hori. Hori, eura mutilak, nintzako gehien destakat nabenak, egon berdiraz entrenaten, dagozen figurak entrenaten. Urte bete, bi, ez dakizema. Eurakin entrenaten. Lantzin, bai, igual partidoren, bai, ez dakit. Ami zauzu badiraz, euraki baina, sartzen duzu, mutilak, hala, sartu hor jokatzen horrek izela. Hori da, gute buta gendunin, egurbiden kontra, bitxi partidua, ondarrazen kontra. Zerren goben dugu egurbiden kontra. Ondarraz eta egurbide ikusitxek gendu zen guk, bakarrik. Besterik ez. Daudenen artean, norbait, zein ikusten duzu bere lekuak entzeko mogu? Ja. Itxuraz, baten bat? Nik deu Urristi. Ikusten dut, gauz asko daukoz, baina partido batzutan ikusi dut ondo, nik Urristi, lehenengo bidarri ikusi nebanin markinan, afizionatu mailan, telebistan, xaso partido bat, telebistatu zen da, ikusi neban, euskal telebistan, eta honen mutilak, honen, berdeuan, ondik, errebotit eta kontate jakon, baina beren detali ikusi neban, bizkorra kantxan, bila juteza, pelotin bila aurrera, kostaua botate eban, zan egon, hau mutila, zen beste batzuri bela, hau mutila, hemendik urte bi barru, hau mutila, progresio segitzen badau, goian egon berdau. Goian egon, hor dago. Hanik hori zik guztien dut, momentu, baina ikusi dut abaz partidu batzuk ona. Hasi eran Winter Seriesen ondo hasi zen, lehengo fazia. Bigarren fazian jaten guzta. Danietik etorri zenin aritzen kontra lehengo partidua, zer lehengo amagos dena partidua, bueno, bai, detalle batzuk itxi bazan, baina gero zerraz. Eta gero, banan be, honen barandiken kontra, hemen Durangon jokatu ban partidua, ez dakiz, nintzako daukon fakultadeekin, banan gehiago jokatu. Zeban jokatu, zer. Zik, gazteezen aurrerago jokatu banean, aritzen aurka, ondo jokatu, beste lekitxoan ikusi neban, semifinala jokatzen, ondo jokatu, hombre, kontra ez jupe nahiko gazteezen aritzen kontra, aritzek beste partidu ez neban ikusi, Urrestine. Baina aritzek zeban jokatu ondo, 8 pelota galdu esan, Del Riok beste horren beste, orduan, zeben jokatu ondo, aritze berate zeban jokatu ondo, eta bueno, baina berak honek oso ondo. Urrestik oso ondo jokatu. Gazteizen. Desta frontorreza, Gazteiz. Lotik bizkor dabil, destrainu betzen dituz. Deutzako lehen behin, akitz, aldatu espada igual on peloti hobeto dabil, akitz. Hobeto dabil, baina gure denporetan, nik jokatu neban Gazteizen, ezan fronto erreza jokatzen. Eskapada eta oso kantxa, bai. Neri Urristirekin gauza bera gertatu zitzaidan, Danian ikusi nuen ia jokatzen, oin dala bizpairu temporada, bere lehenda biziko temporadan, eta huts asko, saketikan txarto, baino ikuste zitzaion zerbait berezia. Bazegola gaia, ez? Lehen gaia bazegoen asko mejoratzen nahi da, baina oraindik bide luzea dauka. Oso bide luzea. Bai, hola, da. Jarraitu berko da, progresaten. Lo gelditzen bada, ez da izango, ez da izango. Nik gogoan daukat gure garaiko mentalidadea, Fausto. Gazte bat etortze zarian, norberaren kasuan, edo beste inbeste, ez denbora kontua da, egingo da, ez promesa, una promesa, que llegará a ser figura, baina etzan inundik ere aipatzen lanaren kultura, ez?
entrenamentu espezifikoena, bakarrik, bueno, helduko da, halako batien egingo da, zatikan postura ona dazka, Postura ona dago, itxura ona du, eta honek jokatuko du pelotan. Eta gero nire lagun mina izan duzan Sebastián Arroarrenak bezala, beti izateko, 28 años y todavía prometiendo. O sea, bere bizi guztien, eterna promesa. Gaur esan dezun bezala, aukera gutxi daukate, partida gutxi, eta orduan partiduak edo entrenamiento, espada horren ordezko entrenamiento gogorrak egiten, benetan saiatu, beste kiroletan egiten duten bezala. Euren artian, profesionalak, honekin aritzea da, ez dakiz zelan aldanen. Baina eurekin entrena berdabe, aritzea, solaran, heladut, horrekin egon berdabe, entrenate barandika, honekin entrenaten egon berdabe besti gaztiak, honenak, honenak aukeratu berdiaz, eta horrekin ipini berdiaz entrenaten. Usten dezu hori gertatzen ari dela? Hau da, eraman enpresak, gaur egun da promotora indartsuena, interesa gehien daukana figura berrik sortzeko, badezu horren berri, zu tekniko izan da bezala, kanpotikan begiratuta, ardura izango bazenu, entramado hortan, zer aldatuko zenuke? Nik hori esan zuten, nik mutilak eurekin entrenatzen egiko neukezu. Destakatzen dena. Eta gero, claro, pasaten da gero txapelketak, ikusten dut, Bilboko Deportibon, ipintzen badozuz, urtia zia, larun bat gabetan, edo ostiral gabetan ipintzen badozuz, partiduak, iluntzian, ipintzen badozuz, nintzako, bat aukeratu badozu, egon bat bizitatik, nintzako hor jentazko joango litzateke. Hori betetzen da, nahiko betetzen da hori frontoia, ez da Gernikako frontoia, baina betetzen da. Ez da, ontsa da, jokatzeko da, ontsa txapelketia, laster da jokatzeko Bilboko txapelketia, baina txapelketia, eta gero beste urte guztiak itxita. Igual hori izango litzateke leku bat, horre gaztiak, destakaguenak partiduk aldamena jokatu. Lehen Gernikan jokatzeko, gurri Gernikan jokatzeko duen, 4 partidu jokatzen seria. 4 partidu egunia. Larun bata, igandia, astelena. 4 partidu bakotxia. Pelotari asko. Horren artian, pelotariak urten etxean, baina mutilak espadauke hori aukeria, eta horre, nintzako zer, esaten da, txapelketa jokatzen da bez, bai. Baina euren artian ez dakit ze partidu jokatzen da, nik ez dakit ze partidu jokatzen da, baina beti euren artian. Nintzako sartu birziake, honekin, urrestiaz, honekin ja urresti hor sartuta dago, goikukin dago, horrekin entrenaten. Destakauenak, gehien destakatzen dabenak, eurekin entrenaten, eta partiduk ipini birziak ez. Partiduak, honenari ipini birziak ez, partiduak, partidure jokatu barik eta gero, Winter Series jokatu behar duzu, datorren hilian da Winter Series jokatu behar duzu. Hori zen ditzean. Eta gero, juguen horra, Magic Cityra, Magic City zau jokatzen, da, etorri Gernikana, da, jokatzen, Magic City, Gernikako frontora, ze diferentzi da, hori nintzako, zaten mozu, Daniatik etorri zaila, honek urreiztitza gorka etorri zela, bueno, baina Magic City etorritza Winter Series jokatzen, beste mundu bat, ez dago zei ikusirik. Zaizaten egun berdozu, 15 egun, hile bete, hile bi basagoz gehiago, bobeto, baina zinena Magic Citytik ona etorri. Fausto, Bilar ostegun santua, finala jokatzen da Lekeitxon, Aritz eta Gorka, Urreizti, eta Lekerikaren kontra. Aritzek, ez dakit, bentaja atzian, ez dakit ez ote daukan, baina hortxe nun bait, orduan,
bueno, bentaja hori gatsa da jakitxe. Gero bertan partidun, bentaja bai, bueno, Gorka ondo da, beste honen ondo jokatu ban. Beraritz esan egon hainbeste ondo, semifinalian, baina Gorka nahiko ondo egon zen. Baina, bueno, besti burresti txalek ondo egon zirien ikusi. Semifinalien ondo egon zirien. Bueno, partidua, aritzak ez dauko partidu horreza. Ez dauko partidu horreza, baina, bueno, nik beti daukate, aritzek beti ataraten du beren gauzak, ni pentsatzen dut, mongo da beren maili. Baina, ez da izango partidu horreza. Agian, lekeitxeko kantxa, berarentzat egokiena ote da, o ez dakipa, nola ikusten duzu? Bai, berak hori frontoi ondo zapatzen dago, eta ez da ondo jokatzen dago, lekeitxoko frontoian, baina nintzako frontorik onena berentzako Gernika da. Gernika da, bai. Ez Durango, ez Gernika. Pero igual iparraldi neguiko batero bat, pero ez dakit zein neguiko beren guztoku, baina nik Gernikan espaziluko dago zen, lekuan fronto handizia da. Badakizut, han hueko asko dago. Han erak asko mobitzen da pelotia eta... Duela urtebete omenaldia egin zizuen lekeitxon bertan, ez? Merezita, hain justu, horren beste urte... Niri ja gustaten horrek. Omenaldi jaketa ja gustaten. Ja gustaten, baina, bueno, deitxo guztien da berta klukeko honek presidentiak ni esplotan ikasitakoa, Aitzol Gallete beitiak, eta, bueno, Aitzol, bueno, eskerrik asko, eta hori ni esakuro diezi, baina, badakizu niri jaten gustatzen, berat badaki. Bueno, baina pentsaba dozu niaz, udaletxeik eta zeuek klukak eta hori, bueno, azkanin gero ilusio dira izan, aritzarkia ganera beren kamiseta oparituztan, beren familien partez, eta handagoat, enmarkata daukat, Horritu. Daukat, enmarkade ban, da nipinitxe daukat etxin elegat, lekitxon daukat. Bai. Zure trofeo kutxunen agian? Bai, ilusio dira izan, ganen sorpresa atrapa izan, haneuan alorak, emoduzten, beste olako itxurri bat, handekitxon beti txapelketak eta dauzenean regalatu figura bat, da, da, berbetan zinegotzea ez da pelotako presidente, da, olako den baten bera agertzen jate, atzaiko aldetik, aritz. Eta sorpresa bat, txala. Nutxin jo izan, da, beren familien partez, izan. Bai, eskolak jarraipena badu Aitzol Gallete beiti eta beren araiarekin, ez da? Bai. Bada, mutil asko dago momentun, eta politxo jokatzen da. Neskak ere bai? Neskarik bai bat, ero bi baina gitxi. Mutilak dagoz gehiago. Eta aneoten gara, Anakabe, Landabaso, Aretxaga beste bat Milanen da jokatu bana, Gotzon Bengotxea beste bat zaizu bezagotu bazen da, Milanen da jokatu niko gara, horre bai, Daitonan da horrekin. Da horre bai, da aneoten gara ikusten da. Garai bateko kontuk gogoan. Bai, zure programin kontura berba egiten, eta aneoten gara. Ederki Fausto, Gero, gauza bat nahi dut esan. Bai. Nesken txapelketak eta hori, bueno, postuten ez neskak jokatzen egoti txapelketak eta asko mejora dira neskak. Baina, gauza bat nik ikusten dut, dagoz batzuk, lau bost pauso moten da benak, eta nik mutildanari erakutsi dut denari, nik beti erakutsi dut zati 3 pauso moten. Zu badakizu hori, rebesaz 3 pauso, eskuminaz 3 pauso. Baina dagoz batzuk, rebesaz 4-5 pauso moten da benak. Da gelditzen da benak ganera, denpora asko. Beste batzuk dago, zago motrikuarra otaino, hori txikitsuga, horrek, por ejemplo, jokatzen dau, antzinako pelotaren modera, darto pelota. Atzetik aurrera sartu, atzetik aurrera, karrerilla, eskumia ez bardin. Arek ez dau gelditzen. Denpuri gelditzen dau, gelditzu berdana, eta bueno, beste batzuk bat. Baina batzuk dagoz, hori ikusten bada be, atzetik datozenak, pasako da, azkanien
Hori, argi ikuiberta. Bai, Monitore batek erakusten da beni, hiru pausuok erakutzen berdotu zumiari, bai, erabat ados. mutilari, edo neskari. Erabat Baina ados. pausuak hiru izan berdiraz. Ez lau, ero bost. Bezelan, bentajak hartzen gagoz. Hori trampa da. Da, hori ikusten dut dagozela batzuk etxean. Da, ez dakitzen horrek hartu berda ben horre, ero federazio egin behar badau, ero epaili egin behar badabe, ero enpresak egin behar badabe, baina hor zo zerren berda. Bestelan, azkanian hori, baina asko mejora dira. Eska bestelan ikusi dira aska batzuk lekitxoko txapelketan be, bueno, Durango kumbe bai telebistatik, asko mejora dira. Errebotin faltaiak gehien bat, baina bezala peloteuan, bote korridora, aire topatze pelotia, mobidu, ondo mobitze, remataten, bai, asko. Asko, bai. Ariz zorion dune ban, Helene haitxik. Helene beren eskolako da. Bai. Da, zaretuan, bueno, niri Helene lehin be gustatzen jaten, baina faltazia ikusten duz. Gazti izan, da, bueno. Baina, zanetzen, zorion dune ban, zelan erakutzi dut. Mejoren, asko mejora. Bai, asko. Kostaua botateko sasoian, errebotiteko sasoian, pelotin bila. Apurtxu bat faltaziako igual, Klar, atzelari hona daukonian apur bat gelditzen da, atzelari zer iztot. Ez, beren lekuan beraz hartu behar da. Beren lekuan hor bosei kuadru, hor beren pelotak dira zanak. Rebesa, zan eskerrak hor monduan, bere egon behar da. Da, berak aide hartzen badau, atzelari jakan amabizan hartzi baino hobeto da, Así que berak hartu eta berak egun berotzu handik. Hase, faltaziako nioa lapuru. Estelan, zorion du neban, aritz, zan eskerrak eta WhatsAppetik. Oso ondo. Zorion. Fausto Larrinaga, zorienak zuri horren beste urtetan erakusten da oraindikan gogotik bizitzen zestapuntaren aktualidadea, eta seguro oraindikan jute zela eta baten bati esati dozula hau edo beste, ez, baita garritzi ere bai, ez? Bai, gaztela zuri, bai, igual bai. Beste kiroletan figura handia direnak aholkua eskatzen dute maisu zarrei, golfean, da tenisian, da norbera barrendikan ez daki batzutan zer raidan gaizkiten, orduan kanpotikan errezagua da, hori, deskonfiantza batian edo, bai. Bat dagoat mutil bat, 45 urte dagoz, da behitxu ustan etxera, da, zauztania, erakutsiko zaten berari zestan jokatzen. Eta, bueno, berak entzun da nik zestan erakutsi nebala, bueno, lekitxoko eskolan da, baritzarkiaga maizu izan. Hauzi da, behitxu ustan, da, bueno, azte bitxati ben, berak igual gehiago benezak, nik, azte bitxati ben eba oso gelditzuko gara. Larun bat goixetan, gelditzen gara, da, 45 urteaz. Hile batzuk aurretik azitzeguan beren kontuna, bueno, denpora badoia mejoraten. 45 urte. Da beste lagun bat ekarri da, beste beren adinekua, badoia ez mejoraten. Nik gazteikin nahi neuke, baina askotan Bilbon egoten ez, beste batzutan lekitxo. Orduan, zinjot komprometidu lekitxoko klukaz erakusteko. Ganera badago beste mutil bat, ero bi badagoz erakusten da benak, eta hori. Hombre, gustako jaten gaztillari erakustia, kostauko posibilitatea. Polita litzateke egingo bazenu tutorial bat, YouTubeen da bideo bat, adibidez kostadoa nola bota, zeren esjakintasuna izugarria dago, nire ustez. Oraindikan zestapuntaren erakusteko, modernizatzeko, utxune handia dago, eta zurea bezalako jakinduriak beteko balu espazioren bat, hori, lau bost gauzekin askok eskertuko lukete. Bai, ez litzatek izango txarra. Apur bat esplikatia zelan dezen, posuk zelan dezen, hainken posizioa, dori, ezke, bideoren batzuk egin direz. Azaltzen, zesta, zelan tekniki, eta hori. Entzun dut bat edo baten, dagola txarto esplikata. Rebesa botadeko sasoian, 3 pausu garik, 4 pausoaz, azalduta dagola. Igual, baixalik bertan momentuen nervioso, ez dakizer, nik ez dut ikusi hori bideoa, Adakit dagona,
baina esan ninabe, pausuak txarto esplikatu dauz. 3 pauso barik 4 emoten didazela. Horrek igual, horrek bideuak igual laguntzen dau. Bai. 4 pauso emoten dago zenuen. Seguro. Baina hori, nik ikusten dute modura, profesionalizan danak, maizu danak, ikusin berda baina 4 pauso 5 emoten da bena. Eta asko gelditzen da bena. Hori, nik ez dut ulertzen hori, nik ez dut erakutsi hori humilari. Nik hori ez dut erakutsi. Zuri bezeutzen erakutsik hori. Hala da bai. Ederki, Fausto, mil esker zure denbora guri eskaintzeagatikan, da segi horrela ilusio horrekin, da besarkada bat Anakabe, Jose Landa eta inguru hortan biltzen zareten hoi. Ondo izan. Arek ikusiko da, ikusiko zatxo. Ego tranquil, zako zan. Baina, egon gonesa, azkalenin erurekin, da... Baina, entzungo da, programa. Bueno, ondo Venga, eskerrik asko zeuri, Venga, urrengo arte, bai,